Gaur goiz ederra sortzen ari da, oraindik hotza ari badu ere. Ez dakit zenbat ordu eman dudan azken tabernan, baino gorputzak erantzuteari utzi dionean, etxeratzeko unea zela iruditu zait. Parranda gaua izan arren, ez zegoen tabernetan jende gehiegi, eta oso gustora egon gara. Tabernetan musika jartzen dutenak ere ondo portatu dira. Zikatrizek, lapoiak, ertzainakek, potatok eta beste hainbeste taldek hiri honen historiaren zati oso bat osatzen dute. Hein batean behintzat hiri honen historiaren zati horrekin bat egiten dut. Hemendik kanpo Gasteizko irudia da, erdaldunen hiriarena, hiri atzerakoiarena, hiri lasaiegia, aspergarria. Burgesak eroso bizizateko hiriaren itxura ederki egiten omen du Gasteizek. Batzuetan guk ere horrelakoak sinetsi ditugu. Baino ertzainak, zikatriz eta beste batzuk erakutsi zuten, doktrina ofizial guztien azpian beste kultura bat sortzen ari zela. Kultura hura Euskal Herri osora hedatu bazen ere, Gasteizen izan zuen epizentro nagusienetakoa. Gasteizen ere, gauzak errotik aldatzeko gogoa egon bazegoela adierazi baitzuten. Kanta zaharraiek bukatu gabe geratu zen aldaketa baten oroitzapena ekartzen didate gogora. Gurea da, amaitzek eutzi diren aldaketa guztiak amaitu behar omen dituen belaunaldia. Horregaitik, nire belaunaldiko asko eta asko, hasi baino arinago nekatua dago. Egia esan, ni orain ere bai. Gaur, Santiago eguna da, eta ordu batetan, 5 ordu barru, presoen senitartekoi egiten zaien omenaldira joan behar dut. Hori da gustukoen ditudan urteko mobilizazioetako bat. Ezin dut galdu. Baina lehenago ohera. Pixka bat gehiago ligatuko banu, enintzateke honelako egun batean, ordu honetan, gauza hauetan pentsatzen arituko. Noiz izango dut nik ere sorte pixka bat?